Ignacio Loyolan, Gipuzkoan, jaio zen 1981 abenduaren 24an. Militara eta erlijiosoa izan zen. Jesusen Langudiaren ordenaren sortzailea izan zen. Ignacio 13 anai-arrebetan txikiena izan zen. 1516 eta 1521 urteen artean soldadua izan zen. 1521an gerra garaian. Irunian kolpatu zuten eta konbertitu egin zen. Asko bidaiatu zuen, lehenik Arantzazura eta ondoren Montserratera joan zen fedea sakontzera. Barentzera jatzi zen eta han 10 hilabetetan bizimodu asketikoz bizi izan zen. Gero, Erromara joan zen, han Lur Santura joateko Aita Santuaren baimena eskuratu zuen. Benezaria oinez joan zen, eta han Lur Santura joateko untxea hartu zuen. Handik itzuli eta Alcalá de Henaresco, Barcelonako eta Parisko unibertsitateetan ikasi zuen. Teologiako ikasketak hasi zituen, lizentziatura lortu zuen, baina ez zuen doktoretza lortu. Parisen Pierre Far eta Xabierko Francisco ezagutu zituen, 3 lagunak bereizezin bihurtu ziren. 1527an Ignacio Apeiz ordenatu zuten. 1551an ordena erlijioso berri bat fundatu zuen. Aita Santuaren laguntzaz. Ignacio Loyolakoa ordenaren burua izan zen. Bere lankideak munduan zehar bidali zituen, eskolak, seminarioak eta abar sortzea. Hil zenean, Jesusen Langudiaren ordenak 1000 kide zituen. Elizak 1622ko martxoaren 12an kanonizatu zuen.